Paula Kalmaestra eta Nartziri Bargara, eta gaurkoan euskal literatura idatzia aurkeztuko dizuegu. Bueno, sarrerat ematekotan, euskal literatura idatzia euskeraz egindako ipuin, liburu eta testuen multzoa da. Euskal literatura idatzia 16 mendean hasi zen gutxi gorabehera, 16. mendean hasi zen gutxi gorabehera, eta lehenengoa adibide bat jartzekotan, Bernat Etxepareren Lingue Basconum Primitie izan zen. 1555 argitaratutakoa. Hasieran gehien bat erlijioari buruzko idazlanak ziren, baina gero beste gai eta estilo batzuk ere agertu ziren. Gaur egun euskal literatura bizirik dago eta idazle askok euskeraz idazten dute. Adibidez, ipuinak idazten dituzte, poesia idazten dute, eta azkenean antzerkiak ere bai, eta saiakera lortuz. Bai? Eta bost etapetan banatzen da euskal literatura idatzia. Hasingo gea. Lehenik, hasierako literatura, 16 eta 18 mendeen artean kokatzen da. Bai? Euskerazko lehen esan duan bezala, euskerazko lehen idatziak agertu ziren, eta idazkien gehiengoa, erlijio eta didaktikoak dira, bai? Azkenian Erdi Aroko Europan erlijioak izan zuen garrantziaren ondorioz, bai? Erlijioak garai haietan erlijio oso garrantzitsua zen gizakiarentzako. Eta testu asko, azkenean morala eta fedea lantzen, testu askok morala eta fedea lantzen zituzten. Geore bai, azkenean euskal literaturaren idatziaren helburua, euskal idatziz finkantzea eta irakurleen ezik eta morala eta erlijioa sustatzea izan zen. Bueno, garaietako bi idazle garrantzitsuenak adieraziko dizkizuegu. Lehenik, Bernat Etxepare. Esan dezakegu 1500 urtean jaio zela, gutxi gorabehera, eta euskal literaturaren aitzindaria izan zen. Lehen esan dugun bezala, 1555ean, lehen esan dudan liburua argitaratu zuen, Linguae Basconum Primitiae. Eta hori izan zen euskeraz idatzitako lehenengo testua. Liburu honek azkenian euskeraren gramatika eta poesia sustatzen zituen. Eta beste aldetik Joanes Leizarraga. Joanes Leizarraga, esan dezakegu 1525 eta 1600 urtearen inguruan jaio zela. Eta bera ere bai, euskal idazle izan zen. Eta horrez gain, elizgizon garrantzitsua ere izan zen. Euskeraren eta euskal literaturaren
paper funtzeskoa izan zuen, izan zuen, eta bere bizitza eta lana euskal kultura eta literaturan eragin handia izan zuen. Johanesen idazki famatuak, idazki famatuak, esan dezakegu, testamentu berria. Bai, 1571 gutxi gora bera argitaratutakoa, berak egin zuena da, Bibliaren itzulpen garrantzitsua egin zuen euskarara. Bai, eta kantuak eta beste aldetik, kantuak eta erlijio testuak. Esan dezakegu, gero adibide bat jarriko dizuet, euskeraz idatzitako erlijio testuak eta kantuak, euskal hizkuntzaren eta kulturaren sustapenerako garrantzitsuak izan zirela, bai. Berak itzulitako kantu ospetsuena, denak ezagutzen duguna, gaur egun, aita gurea da. Berak aita gurea itzuli zuen. Eta adibide bezala jarrita, hemen ikusi ezakegu Johanesek nola itzuli zuen, gero gaurko grafian nola izango zen, eta azkenik urdinean dagoena da gaur egun euskera batura pasata dagoena. Ikusi dezakegunez, lehen nola idazten zen, ikusi dezakegu, ea zeruetan berak Z bezala erabiltzen zuela, tildeak ere jartzen zirela, eta, H-ak ere, H-ak ez zituen asko jartzen, eta ikusi dezakegu ere bai, K Z bezala jartzen zuela, eta ogia esaterakoan, berak idazten zuen oguia, bai? Eta, hori. Eta gaurko grafian pasatzerakoan, ikusi dezakegu ere bai, Johanesena ikasi idatzita dagoela, eta gaurko grafian ikusi dezakegu nola egongo zen ikasi idatzia. Eta guk gaur egun ezagutzen dugun kanta bezala ere bai. Ilustrazio garaia eta 19. mendea. Ezaugarriak. Ilustrazioaren eraginez arrazoimena eta heziketa indartu ziren eta literaturan eragin handia izan zuen. Kronikak, historia liburuak eta ipuin moralistak idazten ziren batez ere. Literaturaren helburua irakaskuntza moralaren zabalkundea eta nazio nortasuna finkapena da. Euskararen aldeko lehen saiakerak eta eztabaidak sortu ziren. Euskara galduz joan zezakela ohartu ziren. Lehen elaberri modernoak sortzen hasten dira. Literatura apaizek eta elite intelektualek bakarrik idazten zuten. Hauek dira garai hartako idazle batzuk. Juan Antonio Mogel apaiz idazle eta filosofo euskalduna izan zen. 1745 Eibarren jaioa. Euskarazko literaturaren aitzindarietako bat da, eta 18. mendeko funtsezko figura euskal kulturan. Idazki famatu batzuek izan zituen, hala nola, konfesio eta komuniko sakramentuen gainean erakasketak, konfesio ona edo kristauaren jakinbidea. Txomin Agirre ere euskal idazle eta apaiz garrantzitsua izan zen. 18. mendearen amaieran eta 20. hasieran bizi izan zen, euskal literaturan eragin handia izan zuen, bere lanen bidez. Haren estiloa eta euskara erabilera oso ezagunak eta estimatuak bihurtu ziren. Hainbat idazki famatuak izan zituen, hala nola, Añumendiko Lorea, Kresala edo Garoa. Euskal pizkundea. Euskal nazionalismoaren garapenarekin batera euskarazko literatura idazten da. Modernotasuna sartzen hasten da eta literaturan simbolismoaren eta lirismoaren eragina hartzen doa. Poesiak garrantzi handia hartzen du eta hizkuntza artistikoki garatzen hasten da.
Idazleek euskal nortasuna eta kultura aldarrikatzen dituzte, euskara gal ez dadin. Literatura sofistikatuagoa eta pertsonalagoa bihurtzen da. Eta pentsamendu kritikoa eta humanismoa agertzen dira. Hauek izan ziren garaiko idazle batzuk. Lizardi, idazle eta poeta zarauztarra izan zen, 20. mendearen hasieran nabarmendu zena. Euskal pizkundearen figura garrantzitsua izan zen. Euskarazko literaturaren berrikuntzan lagundu zuelako. Bere estilo landuak eta sentiberatasunak arreta bereganatu zuten. Haren lanek euskal literaturaren garapenean eragin handia izan zuten. Hauek dira idazki famatu batzuk, Bihotz begietan, olerkiak Xabier Lizardi eta Umezurtz olerkiak. Horixe, 1888an jaio zen, eta euskal idazle eta pentsalari garrantzitsua izan zen. Euskara batuaren garapenean eta euskal kulturaren berpizkundean eragin handia izan zuen. Kazetari itzultzailea eta saikeragile lanetan aritu zen. Bere estilo landua eta euskararekiko konpromisoa dira ezagunak. Idazki famatua asko egin zituen hala nola olerki liburua, Santa Cruz apaizak edo euskal literaturaren atze. Frankismoa eta literaturaren erresistentzia. Garai honetan zentsura zorrotza dago eta euskarazko literatura ia desagertzen da. Literaturaren helburua nagusia erresistentzia eta euskararen biziraupena bihurtzen da. Idazle askok gazteleraz idatzi behar dute zentsura saihesteko. Literatura soziala eta politikoa garatzen da, injustiziak salatzeko. Euskal Herriko kultura eta hizkuntza gordetzeko tresna bihurtzen da literatura. Testuak gehienetan simbolismo handiz beteta daude, zentsura saihesteko. Hauek izan ziren garaiko idazle batzuk. Gabriel Aresti Bilbon jaio zen, 1933an, eta euskal idazle, poeta eta euskaltzale garrantzitsua izan zen. Euskal kultura eta hizkuntzaren aldeko konpromisoagatik nabarmendu zen. Hiriaren eta langile klasearen ahotsa izan zen bere garaian. Bere lana modernotasunarekin eta konpromiso sozialarekin lotuta dago. Aresti idazki famatuak ditu. Hauen artean antzerkiak ere daude. Hala nola Mugaldeko herrian eginikako tobera. Edo olerkiak nola Bizkaitarra eta bestelakoak, adibidez, munduan. Joseba Sarrionandia euskal idazle eta poeta ospetsua da. Literaturan eta kulturan eragin handia izan duena. 1985an ihes egin zuen espetxetik, eta horrek ere bere irudia mitifikatu zuen. Bere lanetan euskal nortasuna, erbestea eta askatasuna landu ditu. Hauek izan dira bere lan famatu batzuk. Narrazio guztiak, Ni ez naiz hemengoa eta Moroak gara behelaino artean. Garren puntua, euskal literatura garaikidea. 20. mendearen erdialdetik, 21. mendera, orain gu bizigaren mendea. Bueno, ezaugarriak, euskera batuan idazten dela, emakume idazle gehiago daude, eta gai garrantzitsuak lantzen dira ere bai, gerrak, politika, gizartea, bai. Pertsonaien barruko sentimenduak erakusten dira, eta oso garrantzitsua iruditzen zait, gure euskaldun idazleen idatziak munduko beste hizkuntzetara itzulpenak egiten direla, bai? Edo beste liburuak euskerara ere, bai. Hori oso garrantzitsua iruditzen zait. Euskal Herriko idazle garrantzitsuenetako 3 aukeratu ditugu. Gaur egungo idazleak. Lehenik, Bernardo Atxaga aukeratu dut, bera delako liburu bat argitaratu zuen, Obabakoa,
Obabakoak izenekoa, eta liburu hori euskal literaturaren nazioarteko arrakastarik handiena izan duena da. Eta, bueno, Bernardo Atxagak bere benetako izena Jose Irazu Garmendia da, eta bere lagunak Joseba deitzen diote. 1951an jaio zen, eta euskal idazlea da. Eta euskal literaturaren erreferentzi nagusia. Josebak, edo Bernardo Atxagak, sari asko jaso ditu, idazle bezala. Eta idazle izateaz gain, bueno, gidoilaria ere izan da, haur literaturaren idatziak ere egin ditu, ipuin gileak, eta bar. Bueno, berak lortutako sarietako garrantzitsuena, Espainiako literaturako sari nazionala, 2021an lortu zuen. Hori izan da sari garrantzitsuena. Bestetik, Ramon Seizar Vitoria, eta bera, 1954an jaio zen, Donostian, eta berak soziologa ikasi zuen Bordelen, hori Frantzian dago, eta soziologoa izan da lanbidez, bera, baina idazlea ere bai. Eta bera, euskal literaturak garaikideko autore garrantzitsuenetakoa da, bai? Bere idatzi famatuak, lehenengo eleberria egunero hasten delako 1969an. Hau frankismo garaian idatzitakoa da. Berritzailea izan zen estilo eta eduki aldetik. Beste lau garrantzitsu ere egin ditu, baino gehiago ere egin ditu, baino lau aipatuko dizkizuet garrantzitsuenak, iruditu zaizkitenak, eta sariak izan dituztenak, bai, Gudari Zarraren Gerra Galdua, berak 1986an argitaratutakoa, Hamaika Pauso 1985an, eta beste biak 2000 eta 2012an. Beste bi liburu ere argitaratu ditu, baina ez du hainbesteko arrakastarik izan. Eta bi sari garrantzitsu jaso ditu, lehenik lan onari Jaurlaritzako 2012an, eta Euskadi Literatura Saria ere lortu zuen 2013an Martutene lanarengatik, bai? Eta, lehen esan dizkizuten bezala, beste sari batzuk ere lortu ditu, baina hauek izan dira garrantzitsuenak. Eta azkenik, Kirmen Uribe, aukeratu dut, bera idazle eta poeta da. Bera, Ondarroan jaio zen, arrantzale zen familia batean. Gasteizen ikasi zuen, eta euskal filologia eta literatura ikasi zuen. Gero, gonbaratuzko graduondokoa egin zuen bertan, eta Trentonen, bai? Berak, bere idazki famatuak, ikusi dezakegun bezala, berak bi liburu, bi poema liburu ditu, bitartean heldu eskutik, 2001an argitaratutakoa, eta 17 segundu
2019an argitaratutakoa ikusi dezakegunez argazkian erdian dagoena. Eta 3 eleberri kaleratu ditu, Bilbao, New York, Bilbao, bai? Ikusi dezakegunez, liburuaren aurreko horrian, ondoan, 17 segundoren ondoan dagoena, eta hori 2008an argitaratutakoa da. Eta Espainiako narratiba saria eta kritika saria lortu zuen. Berak saria asko lortu ditu, bai? Eta ikusi dezakegunez beste 2 eleberri ere badauzka. Eta sariarekin. Saria daukana elkarrekin esnatzeko ordua. Eta lehen esan dudan bezala, bitartean heldu eskutik horrek ere kritika saria du. Bueno, hemen bere aurrerapenak eta bere eguneroko artistikoa, bai? Azkenean bere lanak hainbat hizkuntzetara itzuli da, lehen esan dudan bezala. Eta mundu osoko argitaratze prestigiozkoek argitaratu dituzte, bai Frantzian, bai Japonian eta bai Estatu Batuetan. Bere lanak aldizkari garrantzitsuetan agertu dira, bai The New Yorker edo The Paris Review bezalakoetan. Eta 2017an Lobako nazioarteko idazleen programarako hautatu zuten, eta 2018an New Yorkeko liburutegi publikoak idazketa beka eman zion. Eta horren ondorioz, New Yorken bizi da, eta astero podcast bat idazten du berria egunkarirako. Eta erabilitako iturriak hementsen dauzkazue. Bai Wikipedia, Euskal Kultur erakundea, eta bar. Eta idazleentzako eta pertsonaientzako gehien bat erabili dugun iturria Wikipedia izan da. Eta honekin agurtzen gara eta eskerrik asko zure atentzioarengatik. Agur.